Aurritzengo dugu gaia langile gizarte klase moduan nola bilakatu zen eta bereziki bere prozesu historikoa nola garatu egin zen ere. Eta orduan prozesu hori ez da prozesu bakarra, ez da prozesu homogeneoa, prozesu hori oso edo batzutan etendurik suertatu zen eta orduan nik uste gaur egun bizitzen ari garen unea dela azken etenduraren ondorioa. Eta interesgarri izango da orduan ikustea nola eraketa historiko hori gizarte klase bat kontzintea bihurtu arte nola ematen den prozesu hori aztertu gero gaur egungoa agian hobeto ezagutzeko eta ulertzeko.